Ez dikusten nahi. Zure mendik gara gertza. Nori ez da gertzen. Haumak, amendik, tiribatik gora. Apoia baika. Zan apoia. Batzut egin ez zen. Egin zeunez, amendik gora gertza, bale? Entuzu? Bueno, Asi hori da, biatzu egin polizioei, tranquil zebera. Guk amendik indiara jana dugu, tranquil. bueno, Nik txalo bajetat, bale? Vale. Bai, hain zuen. Bai. Oso ondo. Bueno, Ferranda Kaltzakorta daukegu gaur horreko partin. Alegria. Eta komentako zugu... Apela kontu, zer ikusitzen dut. Bai. Atzera txeko. Vale. Ez, hona da geu txapuen. Fernanda, saso bateko berritxiko emakumien bizipenak eta bazelan bizi zinen, saso desberdinetan umetan da horretxe kontuoke nahi eus batu, bai? Zeuaz astea, baina gero berritxun beste batzuei behitxago ez, Zeuzan lehenenguen. Hakin deizu, baina gero beste batzuk egin guz. Orduan, guztioko litxakegu guri, umetan milioi bizi dozi, zu kontizu, eta pixkat horre, neska modun, neska txikixe zinenin, neska koskorra zinenin, eta gogun baukezu, zetan olgetan zein duen edo, zer joko eta itxe zen duen, neskak neskekin edo mutiekin edo, zetan itxe zinen edo baukezu gogun? Neskakin. Mutilek itxiten, pelotan edo azte pagainen orduntxe igual zartzen zein. Eskolako paretan kontra, iuretu baino ustinez. Da tabakin. Bai, zer din tabak? Bai, hori askuan, bihotzen azurre hori punti? Hori. Aponak edo ez? Aponak. Bai. Aponetan, gero txoloka, horreta zuruen lurrin, da... Kaniketan ez, baina kanika izan ordu. Bakizu, zekeko itxezio kanikak, limonadei, zakatute, ordu limonadei izen, honen tamainoko botilei. Da, zarratzezan, kanikiaz. Baina, kanikiaz egetan deikata. Bueno, dara. Intxaur txikisekin. Intxaurreek, kanikian tamainoko guzartan atantxe, zeinak harina zartu, zemat zarrisa zartu. Zera. Da, pelota meitxe den duen. Neskak pelota meitxe zen duen? Bai, orduan meitxe den. Eskolako pareta frontoie. Eta antxe eitzen duen pelota, da lehen zotan eusen da txintxirrikan. Eta beza batzuetan erdiburruko egu eta zein geixagata. Hortxe jolazu. Eta bauen jokoik edo jolasen bate bakarrik muti egitxe bena, edo bakarrik neske egitxe bena, holan nazke barik? Bakarrik horrenek behintzet, ezaituanak bakarrik neskak egin duzen. Bai. Da mutilek iztetzen zen burruko behul, de harin gara tona eta errekreu mutilek apartatu zen. Duanik aparte. Eskolan batera. Eskolan batera jarte zineten? Bai. Maizte egun guzan honako zelekun. Mutilek atzea dugu horrein. Ara ezin bankuk ordune, bikuk. Marcela Meloikuten niote ginen elkarraz. Beza, berzen zain horrezan. Pasilu, biru, zelerazion. Da, izete zin bankuk, erderazan egotorio, azio bikos. Bai. Onan, azpixen kajoiek egutxez zuen, liburuk eta hartzeko. Da, orduan boligrafo egin zegoen tinti. Tinteru erdixen, egutxo gantuak, gu bi, ez da? Gu bixo tinteru erdixen, da gero galbun egutxe ben adako kotxik eta zaren egutxen dabe, zerek, sakonunia, zeri? Bai, lapizek. Lapizek eta egutxeko. Tinti bixo bat. Tintiaz eskribitzen du. Da maiztri aurreko parten paraute. Danoko bat, primera sesión, segunda, tercera, horre izan egin du. Sekzinoek edadien arabera di? Sekzinoek edadien arabera? Edadian ez jakitxur izan da.
Edaberak batzuk eguzate. Ezin igual ailegetan lehenko zen signora. Claro, nauseu izan ditzezein. Horre, lehen esaten primera da, hori erdak esan behar, primera zarizion zarzana, neska eta mutil, jute ginen, batzuk mutilik egotezin, lehenko zezin egon biberak. Beste batzuk, biharra ni. Da hirugarra ni orduntxak jute ginen, hora, maestriala. Ase, emotan. Eta, entzun, gauzatxu bat, eskolan bertan, neskek baiuken arduran bat mutilek ez eukena, ez da nik espolik garbitzen edo, ez da zer diferente itxe zen duena, edo bardin ezinen bat. Hoxe, erazakorta, eskolik garbitu, geuk eskobiaz pentsatu hori duro mutilek pentsatuz. Neskak, izatezen mutilek, De indiarrak eta preparatzen zen hauma. mutilek eskolatik urten dari garen txago, ibiltxak. Hauma eta Paskarixe preparatak zen duen nien. Baskarixe eta preparetako sasoien eta... Baskaita, ise urte guztin, etxakotu ginen. Hauma baina, beste baserrixetak bertan baskaltze benak, eskola... Bai, ontsi noi izan da. Hori zide preparate bana. Hori, Neska eta mutik. maistri laguntzen hon, baina mutilik ez, neskak. Neskak, igual, esango zen, a ver, vosotras dos a la cocina, pero hori egin izan eskolako gauzak izan, Ara sekunde, indiar lapiko goben, ara segera ino zebein, eta zuezen anu eukite goize, eta maistri bihero, guzerak izan behar zelan da zego, zemizet, baina maistri izan da. Horre bierrok bakarrik nesko gordun, eta gero eskolan bisek bardin, baina bakarrik horre bierrok nesko gehitxe zen. Bai, neska bakarrik. Da garatzaz, etorte signoreta urruin zenak, ikan nausigu behin inoz, bakizu ikan nausi zen jen. Bai. Liburu presento, Angel Ugarte buru? Bari, Ugarte burun, bai. Bai. Are, bastante urruin zen, milioitik, eta kontun. Elizpurukuk, betorte zen, da elizpuru bakizu, elizpuru diberta. Bai. Hango segi da, baina gitziten, indiara generaren ekarte ben, egosteko eta txorizu urte izu. Bai. Beste ez, baina neskak. Eta gela barrun, eskola barrun, primera sekzion, segunda sekzion da horretan seguezela, neskei eta mutilik bardine erakuste hor zuen? Bai. Dana bardine ikik ez? Dana bardine. Lehenengo sezinoi biharna hirugarren daztera. Dana bardine. Eta... matematikak esaten, problemak eta. Horreta ikutu esatite, bueno. Eta... Maiztiak nago zabehire da, horreta albako ino zebe behiut, abehire eta unik guztite maizti. Da maistri faltazan egunien, nosipini igual geixoik egola edo besti edo eskolaik izan egoten, edo zein egoten? Egoten zan baina, milioiko Marcela bak zuek ez baina. Marcela, Donostin izena. Bertako milioiko? Amaia eta zertu zuen milioikuk. Bertako milioiku dana? Bai, milioi egon behitza maiztri, Gu egon ginen temporagai geixenin, milioi alogetasat, Akortanaz, Uguxe, beko panaderitzatik, hori bezu egestu oso izatu da. Julian Panadero, Aitxe. Bai, zer da, izena semi pegulian zan, bai. Jose Mari? Bai. Ez Julian eban izan da. Baina semiz, zer bueno, honen aitek, Mari Carmenen da horren aitek ez, aitikak. Aitxitxe. Aitikak. Jose Mari? Labieuen, bai. Julian eban, berra bizera, bai. Labieuken, egurrezku, rasapilu otozen dago, hor mendilik etorte inen xagaren ondun parautu inetak ugaldatute, hane utxe ginen. Da, antxe, zeletan egizan zatzo aretan,
Aztokadia irutu zen, oguxe, aztu orduan, atakontu. Eta etxi geuzan, egunero hartzebenak. Da maiztriantzako urte horrek, maiztriantzako, onako bolu, onako zen bolu bat, maiztriantzako arrazetu zen. Handeixe geruteako maiztriei bolu, berantzako. Baina jar milioi ditxean. Erdaldune, erdera zemizen orduan eskolan. Errekreure urten da euskera bat entzuten mazal, kastigu zekot. Da, ze kastigo izatezan ba? Bueno, kastigu izatezan bezan, igual emototzen maiztrik ez ezagut. Boto bat ez zure. Zuri igual emototzen. Inoi entzuten mot zure euskeraz berbeken, pasau erratzi. Da, zuk entzuten mazan dube, niri pasau, niri entzuten mazten, komparazioen. Horreitxek izan da. Zeuen hartin izena emotezen zen? Geure hartin, bagizu. Zeuen hartin? Salatzen zineten zeuen hartin maiztriek, txibete zen duen? Eiken dugu galein erderaz berbeken. Erderaz. Eta iso kontu. Maiztriei lehenengune, egunon buenos días zateko, aizta gauzan aurte gurein kontxa eta marit. Arretxe peronto bihar. Buenos días. Da komunako eskatzeko eta. Dana erderi. Eskerra parte bat, ni dageten erderi bintzat eskolan ikesi da eta franko izan mikutu. Eta eskolan geran zeuezela, maiztrik urten biherreu baiuken, nonora edo lo que sea, baten bat ipintxe ben arduradun, o zuetako baten zaintzeko geli edo? Ez abene guen urten biherri baina, komuna bestu betak guduzat. Ego tezan, ezautu dezan Marcela. Milioi jugu, egun bat edo bazan. Baina... Kapotik ekartzen baten bat, baina... Ez, oingo modun ezaten. Ez da oingo modun ezaten. Ez da eskolaik, nana abizeta ban errege edo. Telefonu bakarra guen horret. Joan atxu autoreko. Araxe da abizeta bat. Eta... Eskoli... Egotazan, azerrein hasi, zapatu goi, baina bitxartin baduen jaize, azentzio jaize zen orduan, da, Zankere bortxo, hemen izan zen, anzain izan zen, baina egotazan, San Jose gunetan, hori beuen bitxartin, eguen arratzaldi gehi. Eguen arratzaldi. Ostontzen zapatute dana. Gozine bestagin zatu, amabik jareztan urten, eta ordu jareztan eskola. Da, eskolako sasoien, zuk nebarrebak izan zari eta esan nahi nebi eta eukizunez, eskola sasoien gero etxe baserri boltako edo etxe barroko edo kanpoko bierrak eta amak eta etxek eta aintze dutzu esan gauza txikisek eitxi edo ez? Hombre, bueno, ez algo txikisek ginen arte, baina handutxo egun, bata behiz ezaitu, itxuruk gure ekarri zen, gure bihula zeretik, eta horre bierro, behi. Eta pata zurkio fatxoko. Normaline, mutilek gauza bat eta neskak beste bat, edo bardin izetezan zen izerrainu? Mutilek gurin bat egozak, bueno, bat, bi. Baina, berak, ez hau, andarzua biherri ez bintzat. Neskak izatezin, gau izateinen, ordune, oine mutilek edo gizon edo danalako, oitute daz, oi epe eurek egiten. Ordun danak, haitxek eta amak eta nebak eta azterak, gatzazin beste batak egiteko. Da egal bat, goitxetan egotezan bakizu zeitu. Ia, goitxe gazotak augurazdi batak, bestik. Neu belau dugutu doi egiten da, horta. Baina gizona pentsabuz. Gizonak hori egiti... Da zerra itxezen duen zuek, da zerra itxezen eurek, dinot. Eurek beharek, gurin eguna pentsat, bueno, gero lako egun antze baina. Ba, hoxe, behize bedarrekarri, junde segia zebaite karretik, gotzarik kargaute, behize bedarrekarri, emon bihar bakakoen, sasoien, ubegoenin,
Saso honetan, da aurretik buruxen hartze, emiar ez zetezan mendirikun idi bata, da, arasekun. Arase handrazku, ni bai, nire akoiku nego nintzen, 12 urte gazazentzak guten akoikora. Eskonek ez egunik guten zen ze, hane laua izta guzan, da mutil bat. Dare laua iztak, ja zarra, ogotaz urteko zin. Eta nik, 12 urte. Eta zio, lakoiku alabizen da nire ama, horizte egizun. Katalin zelta esan duzutu, neu gontxoko esan guanka. Hase, duten di. Bueno, ba, asan, lakoiko alabi. Bueno, eta, haren nebi zen, lakoiko nauzize, lakoiko onbe bakezu bastarri guntzea. Eta harek gure amai esotzen, bera hartuko loko bala, alako zen eskatotxuet, udeko denbora, alako zen eskatotxuet eta zerinde nekuntzen. Eskolek ezagun imagrazaldetan. Da zeitzi zen du, Fernanda? Han, ba, eskatza ez besti, eskatzeko ez besti gana kanpun. Ardixe bebeu zen, are gerun arabeko zuek ez da gizuen, lakarrak azartan nekure. Oingo mogu txakorretu. Gero, han ez da izerako mende puntan, eurik zaparra behin dut hartzik geratu dira, haren bilekun, da gizonakin batera segiaz, idi bai? Zeupe bai? Ide baten? Ide bat zen, horbela bat zen, horbela ez da gizu ezer da mezuen. Bai. Horri ziku jauztxe ona. Hori, eta oin ez dakit egun, baina astobitzen eguen, zaila hundibet aiztitxe. Aiztitxe baina zer den? Aitxe. Baina on pinu eguen dez, hori espaldi horri guztan pinada xelez ikusten dana aiztitxe. Horbela gauztu zanan. Da, egizan, horbel batzi, zat nana. Ba, nik hori izto gari. Horbel batzi, hori, zure amabi urizto gaiko. Da, jute zein hauzu danak, arazen, horbela batzen, anarzo nire izonozko, nire lenguzu jute egin gara. Eta gero, gabilan farxa gutozkoen, ba, hoxe, horbel batzen, ide batzen, ebai lehenengo, gero ziketu emerzen zan, ziketzen zan emetaken. Ide meti jakin oso da. Zuk ez zei jakin, da zuk ez. Ez dut, Ide meti, hartxik ide metak egiten lagundu. Idi batzeko ze gazte zen duen, jantzi zeitze zen duen, idi batzeko. Zeitzen duen? Jantzi. Zer jazte? Bai, prakak. Abai, Pantokeak, bernetan, ez markaik horitxe. Ene, gauza. Bueno, hori ez da zartuko hemen, eno izala. Esan. Bai, behintzen. Baten guritzen, haitxane, domotxo gautzat benitule, basta hutsa mehen eixen ikusi, horretxek amazontu beko partizu bagizun duen bidie, ana gut dana. Ba, ana kruzeto zuen pinadixe, kruzetan dana, zati bat geurizen. Da, arase, aiketa bizo, idi batza. Da, terrapena hornakosi bat, rizti, terrazteta. Bagizu, gunean, aldiz erzan, prak, daren ganatik, Zartu, bombatxo, haitxana, zarge gutxo haitxana. Aite esatot, zabin. Ametxe lotu, bantxe nikula inok ikusiko da. Eta zer da kontute, ade giru loguna, zuk esotu zen duen gure zera sentio, Jose Burno. Zer duen zen du. Zer, Joaquin? Bai. Anaixi, Jose. Ni Jose azena kortan, Joaquina. Handi giru laguna non dinozte. Prakatzen da ikusten zuten eguri. Niño. Bueno.
Baina, bueno, hori egin, ara ikusten dut. Arako sekantzi, baina, zera egin, errezago egin. Pauzu, goni izen edo, prakiolara inogu izen. Eta gero bernak, bestela urratut eta han igual ezen. Bernak urratute, gure tia Eugenia iztik izango duzu. Maria Moto nio zentzu zu, ara esatu, nirako egun zen iba. Da ide baten da pentsu ez. Han neugeni orduntxe, amaro amauz eta amazeite, amazortzera hartu ontzen da. Prakai jaztei, bueno, da, ara esatu da beti. Mesatak jute gileko, lakoikotek, enpandik etortzen, enpandik egun krisea da. Lakoikotek horiek ez egin. Horrek berrak guzti danak urretu indeko ez zuen. Horren lehen guztinik ez, Dolores zuristu nuen zen. Are zuri, hortu nahi euskizek imote jende zeugen. Batzuk gara sorpen jobiltzen dira. Euskizek zen moto. Urretute danak hankak guztik. Da, hankak urretzi baino, zer ibiltzearen prakak kantzen jurik ortutzinez. Da, lehen zotan alako ikun, nik ez neba nahi, baina zer zen, berak ez opa ez, ezen bez. Adera bat nik, gizonen pare bil nintzen beharrik. Gizonak ez anderen pare, ni bai. Mendik urte zera eta gero, ide bat garie bat izatezen orduan, gari zibai eta zein de, Carmen egun eta, margina nahi junde. Harina ikun baskaldute zein de, zati bete baina banda, nahi opa junde, zatrakotzera. Bai junde tire. Tia dire, aman koineti. Arek merxenako superpare uste, hala iosote zein. Da junginen, junitzen. Lagune bago izan da. Nire lagunek inopesta behukin, nire bizitzi, nire mendiko zeregu. Marcela, milioik uzen, patxi milioi bentzazura bangon desatuko. Arretxen alabi zinak. Arretxen alabi, arzan etxean jaui. Besti jundu donosti da. Eta, berak segiaz bedarra nahi eba, eta aitekitxiez, hankak eba goztiuta. Baserriko biharrek. Baserriko biharrek nik egiten beste, hortuari zen ezen, hortuari izan egiten da. Baina mendixer, ide bat ezazoien. Besterien gari bat ezazoien. Bueno. Datu harik. Osa, gizonen bierrak eta andrenak eta danak zuerto batu zeitxik. Gizonezkoen bierrak esaten zana zazo baten, andrazkoenak bai da danak... Bai, eixe hori. Gizon, andrazko, batzu behu zen hartzelako ikuletxeik, bai, gari bat eta horta estu hor dugu zain edo, bedar ziku batu bizaren, zertzen behar jontzontzen, bata jostari joan, bestik ez da izari joan. Da, eskolan zer? Fernanda, da, pixkate, zean gotzupa, 15, 16 urtaz, 17 edo erromedixak eta zizin zazoien horre, bueno, hasi ez. Erromedixak eta nos hasi zinen juten edo, dinot, igual bertxun erromedixio gula. Erromedixio bertxun. Eta ze maturkaz edo hasi zinen juten? Edo erromedixak? Xen ezagortaren, baina 14 edo goizak goizak biltzinen kamion. Bai. Goiko, kotxe bezapazatan, orduan zeltako kamion. Eta orduan bardin permisuk etxin eta bai neskita mutil eta izan eta bardin izetezan? Permisuk eta lako kontu? Permisu, gerran, zazpillo eta inuzunik frenten. Bueno, zelan zango, Frankok irubazio banin ezabiagu, edo zerin, errisa hartza banin, komparazioen ere, zelturuan gerrieko baina, ez aizein herri hartu dugu, Franko baina zelan zara zen. Franko gari beztoz, baina Franko honez eriko zen.
kanpanotza errexen, da arek kanpanai jotezio ez eta, egotezan orduntxe errebelzi. Ez da nokote hame. Nokote hame, ez da izan errebelzi. Niak hortanaz, da lakoitu noben orduan. Niak hortanaz, araz errebelzia nahikun, besti bako izan da. Ba, ez amala urte ez, amairu, haintxin ilun amairu, amalu bizaten. Zio gitxiez, zeman neharrein eban gordun, besti bako ez da, ez, da baki zen, bera bestan derdik uzen ba, da okarreko gartu zen, Frankok. Zan, atan kontu, karzela man uzalta. Beste zerreko gaka. Da, segetik, bera benanzi, ezango, errixartu da bela eta zara, ezango, esatu zen gara bela, bueno. Da, ostontzen, ba, hoxe, amalau bat urtea zaziko ginen, erremezio zen, zazo baten, Jose Irimillo joten, beste bat zuten, errotabarri, gero bizegurra da eskondu zen. Da, honan, tan zer hori. Panderu? Ez, panderu ez. Alako zera, dum. Jamboline? Hoi ikusi bezak egin dara. Bai, hola, pandero hondi bat modure, baina bom. Bai, baina, bombu oztaiz ezaterakon. Haxe, bai, haxe jo, da, soinu bestik eta erremenesan. Eta zeitzen duen erremenesan? Musiki? Dantzan, da ordu bepentzau izango bazan. Neskak eta mutilik egin bi erzetzen gutantzan gebizen ez da. Zuek igual, eta zuek esatu zuen. Nit Marcela, txartu zan da, Marcela eta ni. Bueno, eta zuek, remenexak egin zuek, mutilek, eta neskape bai. Baina igul mutilek, hartxein dantzi eskatzak unbio. Detorreko zein da, bata zabesti besteaz, dantzaldi zein, dantzaldi amaitzekun. Aldeten espauntzen, ote ginen, urrengo dantzaldi gertan kontu. Bai, kontu guzaten. Bertxoko frontosa harrin. Da, neskan bat kultu zan, mutiai eskatza dantzan eitxa edo ez? Ez. Hori zen otzarxe. Orduan hori imposible izan, esan. Klaro da, hori ez bakarrik. Imposible izan, taberna gotu ibe, onikun da bon, neski, antartxiko. Pentsau ez, mutilek imetetan mazioen, pentsau ez, Segaitxik ez? Segaitxik ez? Ezin zalako? Mutilek ez? Ezin edo, oituraik ez edo. Edo ez ezan bilurre eguelako? Edo bestian ez ezan bilurre eguelako, ala ezin dalako? Neskik ezin dabelako? Non ez etza. Dantzi eskatu, da mutilek ez etza esan igual. Horren bilurre gaitxik? Ez, mutilek ez etza dantzi eskatu. Nigo tabernako usote, Bai, edo. Bai, taberna nahi dute esan esken egute. Haintzen dantzan zebizen mutilek edo, marte, igual, begizaz jota bat zenko izan, guzan, bostela eta horz. Baina bakarrik pareki urtuntxe bezai, Hiru leuko adaian da zaitu. Taberna sartu eta urtuntxe etra bat moztu guzteiz. Beste egume moztu. Ze hartzai du guzteiz. Baina taberna pentsau ez. Eta mutilek, zuguzoso mutilek dantzi eskatu. Da. Esalako, zeba, zesan gutu da. Esalako guzoku, esan duruko, esan duruko zara. Igual ez etzan, lotzari zeitzela mutilen zatea. Itzela itzetan, kalabarzi motzare. Bai, azatzen, kalabarzi. Fernandak eta Marcelak kalabarzi motzen mutik, ez da itzen. Bueno, ni geuri ipinio, baina sustetak guk eta neskaz protezetan. Kalabaz asko emondak usan? Ez, nahi duten esan. Nik, aigu, ez asko be. Ez. Lehenko dantzaltzen zuezin moto, urrengoko beraz, da zuk bestiaz. Da hola, kanbixo. Eta oinek beste galdera bat. No bixo itxeko sasoien edo, zu Sabinaz edo, bazteinik, gazte izango zinen kontizu. Eta horre
neskak eta mutilek zelan jokatzen ben, gaur egun modun de edo oso diferent izan. No bizo itxeko zeinek eskatu itzan zein, Hoxe gaur, mendireko zarielako, balkarraz batu zarielako, etxizare. Baina han izetezan, dantzan. Ez da, dantzan, zeupe bat edo beste bat dara dantzan izetezan. Eta gero, hiru dantzaldi edo, lau negreten izan da, guztuko zeinen. Eta orduko nobizotzi bakio zeizetzen. Zeitzeko dut mazabete. Hene, txarto jo dikutzi. Ezke, zeitzeko dut. Bakio zeizetzen, etxalauntzi. Eta ja horraz ja, no? Hortxe izan zen. Mutilek etxalaundu. Arek mutilek. Bueno, koadrian etortu egin gu, Marcela sustetak unauri beste iztabi edo, eta horxe, sustetakuk, zeretakuk, eta milikuk, gine lagunek. Eta sustetakuk gine, sustetakuk bezeretako, zera etortu zein, eta Marcela behigu landesei gora, edo mutilein behoren dantzan, lagun egul bezaltik, baina hoxe. Da, etxalan zin. Bai, tehartxemuko zozerze, neskalaantza ez da inako nahi de. Neskalaantza, hausen zen. Etxan neskalaantza, hor zintzezen du nobizo. Bai, egulir lobi erjun kalabazin mun bai, baina guztoko ez zen egin bakutxe. Guztoko, karo, esan nahiot, kalabazak emon eskota. Zuke gaur egun nahi bakizu, ze relazio klase diferente asko dauzela, eta lehen zanen eski-mutie. Hor sasoi ere, Fernanda, ezauen inoi jakon burutipa ez danen andrasko batek beste andrasko bat guztu bat jakola, edo gizonezko batek gizonezko bat guztu bat jakola? Diot, edo inok ez danen ezer esaten? Hoxe, iuro mozi mine inok ezer esaten. Esan komentetan lagun hartin? Ez que egomez. Pentsatu honek. Ostontzen geure hartin, lagun hartin, txumutxu behitxu gara, zeu baina. Eta entzumez zeina. Edo igual pentsauko... Behitxu, mutil betik uste bat bizkat, hamariko da, hoxe esango ben. Eta esan behitzen? Baina neskain sekulo ez. Osa, genezkak okurrindu ez euren hartin Da besti, esatezan hori, zango zan, klaro. Bai, bera ibeitzuk behitzalako, harikien, eta izalako, eta izalako. Esango ben ez da, baina juntuko alkalaz, sekulo ez. Da ze pentseuko zan, zazo hartan, pekatu zala hori. Pentseuko zan, da horren igual haitxetu ez. Seguro ba. Haitxetu ez baina. Haitxetu ez. Ez palego modun ez da? Ez palego modun ez da? Bueno. Nik, neuke parkaketu nire soltik bizi modun de, nik hoxe ontzatu modut. Don Juanek eta Don Pedro Peso nintxiko, Ez. Don Juanek eta Don Pedro Peso horren nabez da zuri bezeo nintxiko. Bueno, itxi, norrak hartu. Baina pekatu itzela izango zan, Bai da. Hoi, libra da zorrik. Libra da zorrik. Hor dutiko da. Eso, zekan bizo. Eta etxalaguntziei da hor... Da Horki segidu. neska gaitip. Nekin oso ezote, edo zein izit gizu esan da. Ba neskape. Neski uste tomago. Horre pekatu izan bidu. Hori ba. Eurek alkaraz biziki. Hori ba. Neu, ez daite, hori ez daite hori komentako nugu izan, ez edo bai izango dauna, baina haitxe santu pezelan, sartu gara zen, entzen duen, dola idutzen duen, periodiku karri ban. Honek, oin dauenak? Bai. Sartu gara zen, sartu zen. Nik eze bat zelan kondenuko itxuaz, egon.
Zelan ezaban ez dait, nahi ban esan, los gizonak eta neskak alkartzen zuen, bera beste zerbatak zeban. ¿Cómo les voy a condenar? Ahí pensaban, si están buscando a Dios. Oye, uste izu ez topeto zuen baina, zeu. Oye, zeu ebeko zuen, zeuen jainkute ba. Bai, Fernanda. Uxe ba, bakotxa bere jainku. Azken aretatu honeta, dara bat, pentsadorik. Inoi kalte egiten ez da bitxartin? Inoi kalte egiten ez da bitxartin? Hoxea, principala, Eta esan dozu, ibiligaz neskalaguntzen eitzen zara? Antxe izatesan. Bai. Alboku behak ez joan, alboko laguna izatako ez da. Petu hartza zamistadi bat autu bestite. Igual mototu, bai, eskatu hainbeste zerretzen, baina, bai, majudeta ez da ibazta batak, gero guadaian hori, Bai. Egongo zin momentuk ondo amaitzen zana, neska laguntze hori, bide laguntze hori ondo amaitzen zana, baina na pixkat... Ba, ordu horrego emekan ez horrez. Bai, na pentsa... Alkarreaz. Gaur egun... Eskapo bari garin etxa. Bai, izpaduzu nahi ba. Gaur egunin zenbat bilurre egoten dan, gabetan, bakarrik etxera juteko, garai horren gainera zuen epokan eta oinez, baserrera juteko bide luzi ilunetan inbiko zen duen. Eta gaur egunin zenbat bilurre egoten den... Bueno, bakar... Alabi etxera bakarri datorrenin gabaz, eta... Ez egun baina orduan, emeste. Zeun orduan. Guk egin duen generali, laka azpire urtetan duen erritik. Andorin gora, laka baino, bueno, txotxoa dara dala. Ez, lakako kamion txeura pentsatu bai, laka erdireko. Eta handizek etortu egin, sustetak ubi izatezik, gauzetek egin iru, Marcela lau, ez da, launezka ez da, eta mutilek launtza atorzenak, ara ordu bai kuadrian da, kaminon. Da kaminon emotean bilurre inorrez petro, mutilik edo zerik, da kotxi, hane gauzan denpora guztine, bat bilurre izan pasako. Baina gantzeru zertzen orduan, da kamion hartxe bilurre. Kotxe bat etorri, da zozein getozkoen. Baina, osotzine, klaro, baina esatak orduan etxade, ara maitxukutu, amabost amasei urtegaz. Ara maitxukuk jota beri, gure Maritere eta Carmen eta amabost urtegaz da, hau zog esatu zenei pixka perandutxua jota ba. Bagi da, ara maitxukuten etxako bia baina da. Beti kuadrian jute zineten etxan? Zure kuadria, baina inor jute zan, eskai jute zan, bera bakarri, igual bera mazerri xeurriñe urrelako, edo bakarri jute zan gaztera? Ba, Marcela hauen bakarri jun bioan egitza, eta ni, zereta kamio, bertan, haitzozu kuadrian etortu ginen. Eta sustoik eta esan egoten, edo esen duen entzuten erratu paso da benik, edo gizonezkon batek... Eran eike? Bai. Gizonezkon batek abuso da benik edo lakoik esan entzuten? Hori bai. Hori bai ezautut ez gaitek. Orduan, zu, batzankoen mutil bet, niban egizen. Arretxek, negoz nahi bera. Da beti biltzen da, Garagatako guen bihar izaten da, naborre ginen da zuek ezakizu hori zertan. Prakak esozuz, zein. Da hiu lehintxe, torri kontu guzan da, baina zeri barik. Baina, musu muti, igurre zerten den, pla! Karmelu, ez. Dena bat pasau, kontu guzan gero, ez da. Ez kontrako estarri ez da hori errola. Zeun hori, ez. Bilurre lehen ezotena... Da, Fernanda... Bakarrik ezkin egotena. Inoze
Jo, behitxu gaur egun, bateko Andri hilda bela, besteko Biola Zine ondala, besteko Steizer da, ordu bezan nolako ipa ez da nala Ez. Baina pasau ez, Ez? Ez dugu gogun zuke... Ez. Baserri baten, ez duz non oso zerrei baneku edo, gizonezko matei emotzen belarrezkineko andrazko matei zo zeitzalako edo... Belarrezkin. Ordu belarrezkin, no. Eskolan bebatzeu gauzan asakotxu batzuk, Bai, hori... Mutilek, oixoa. Bueno, alako hibe urratzen mazan plast, da listo, da... Azen egu izatzen, esan urren etorten. Bueno, hola, basan ondo. Erromerisa kontun gabizela? Bai, erromerisa dik eskola gaut. Ez hauzu, taberna inoz, taberna inoz, eski sartzen zara, baina mutilen bata sartzen bazan, edo... Bai, mutilen bata sartu zinegen. Edo kuadrilean mutilen. Zerata bai, horretxe gehiagen du neskata mutilak gaztinerreganak. Azpiltzen, ez zen bi... Kaminoz, orduan, bizikati egun hobe unazan da. Baina... Eta eran zer itxesen duen? Gabiz berretan, ama... Nik ez da bat, nik? Edade bueltan zabiz, ama zazpi horre edade bueltan zabiz, gitxu bera bera, erromerixan da, mutilek zer eratemen? Mutilek general lehen esotena, arra dut egitxe, lehen esotena limonadi, lehen esotena kaniki berro sartuta jatzen da. Igul beran nahi entrago bat egon. Orduan izan egin... Gaur egunin gaztiok hortxe edade bueltan azten gaur egunin gaztiok. Bai. Bizunak. Hortxe edade bueltan, amasei, amazazpi, amazortzi hor bueltan azten gaiaba gaur zerbezi iraten, edo... Orduan, hoxe, amazei urte bizendu zen, Carmelitan igulkun markina. Gure jaitxek izetezin, Carmen egunin markina, Andramari union darrure, erretxik kanpa, Eta antzarra egunin leketxea. Erretxik kanporako ez da, dortasik markina juten baginen edo. Santa Eugen bide? Hori bai, hori hastu dio. Santa Eugen bide, junitzen nina ez da, egon nitxune, ama irurte be. Ez. Baina amuman zahute ginen da, itxipaketik galun, mendi espaldan, da guk jotake dantzan. Zau joko dezio. Gazte barte zapatia. Santa Eugen bide, bai. Santa Eugen bide gute gine, baina ostan zen, horretaz egita gero. Markina eta Carmen egunik jute ginerin, orduan txigul, erreko motilekin edo. Orduan igual, venga, zangozkun. Imiteta zaitu eta paster bana jata hor zera do. Baina osontzen geho bakarrik ez, goizan kafi hartza da, pentsau. Da, no zein zinen, zabindazu nobixo? Zabindazu nobixo no zein zinen, zemat urteaz? Zabindazu? Ixe demora hauzen egizto beste, noluzio egibide, neban egibide. Gazte-gaztetek. Zemat urte zeunko izan? Ama zazpibet. Horrezo. Ta nobixo egin zinenin, alkarrak zein zen du izan, planak edo, dinot, etxine ipinitzuen problemaik gizonezkoaz da bakarrik egoteko, zeitxe zen duen hor gazte zinel, ze itxe zen duen intimidaden ez duzko ardure. Ze plan eukitxe zen duen zuen? Nobixu eukiarren aizerin, etorri egin gero, amarratako txa. Negun amarrak, urginez. Bueno, izot amarrak, igual beratzek. Baina antxe zanak urdo txak. Txontu unan, zeleta kaminu eurena. Antxe zeleta ondo. Antxe ordu berdi bat alkarra zain debeste izo ez. Txak. Eta holan zemat urte? Zemat urte, zezagutzu. Di algortan begon ditzen. Iberren bebai. Bierrin? Bai. 18 urte gazaldera ban, lakoikotek. Nahi neban,
Beti zereko biegra badik, hori, aprobau. Kadeko hori be. Eta Damiana, unoak ez zu zein den, Damianak ez ozten baten, nire aizti rosa, zedun ezotuko. Nire aizti rosa, zein demulekun, tabarra baten dugu Ibarren, arretxake lagunak toko lokola esaten noa, falta bala intxeta, zeute, hori zertu egin zara banako ikune, manu irontxe, zein den bueno. Berdin erregatu zen biladarala. Eta antxe, baina naban urte izentzak gari, urte bako bajesti izentzak. Eta urte nabanein, esan doa, Martine, batan gara jukinen baten alan gizonak egiten da, handik iru launa etxak. Bai? Bai, alde inoan. Ondo izan, no? Bai. Esan da, urrengo be, di krisiedi ditzen da, urrengo be esatzen moztere, ez horzen jara launtza, ez zela zango launtza, handrik bez esangoan, eta besti be, amarri lutu den jut. Da gero junitzen, haitxe gurian lehenko zina bat, ziatziuk zaten gure, algorta. Da, eon, da hori konta esan zan inoi? Eibarko hori gizonak... Ez. Inoiz? Arei bai, Damian naizi, rosa izan zen. Baina ostontzin inoiz zer, Ez, inoiz. Hora editzen bildu, zugaz ez da, maia. Bueno, gero hori, lotzari xebe, Norberantzako zeuri eta norbera lotzatu. Zeu lotzatu zinen araz? Berak hori inde zeu lotzatu? Lotzi, ez bai. Kontetik lotzi? Esati. Zeuri lotzi mon? Nire lotzatu ez, txakuti pentsa nola da digeru egun eta ze. Txakuti pentsa gota da. Kamionero bat ibilkezan. Nire joko zara pentsetot, etortzen zeta barla batik. Daretxe izan zen, urrengo apostak nioen. Zu, urrengo zatu zen izan, mareti momitzu zori. Ez da, ni zer etorren zen bezala, ez da, bera zentzen etorrik, bera nahan ahunen bilen da. Baina aretxe imorutzen, zelta parinen mareti izan. Esan nobilako erruera denak eta hau nisek eta izeko. Zer ropak lantzek du ba. Bueno, da. Gero algortan, aitan lehen guzin izen, deuken tratu ondize zuek ez da horrezatzen. Euken tratu ondize iman tia bat eguen ba, eskazak bat tiak etxin. Hori bestak izur zuek. Bueno, areaz, Vicente Narrebi? Hori bai. Areaz amistadun ditxeuken arek. Habe, neure ikan beharre bizen, da lehen guzin izen ez alantxek. Adri. Gizona esan eta zizti. Euk esan bost mutil. Eta danak txigizen zare maik eurteko du, besti danak ez du izun. Da tia bakarrik eguen, tia zaten bat. Bakarrik eguen da ba. Aitxe dinen urtu eta ere ez da izan bat da izan antxe. Da zeitxe zen duen, ze... Han dana, Kosini berak etxeo, baina neke ikezen hori apurren txekezen hori. Jabonadori eta urdun nonan zan. Zeu labadorek eta. Da jabonadori eta jabonadori zei errekadu gehin, etxika zo ordu mele zotu era, mutilik ez ebene egiten da lorroa egin bibena, hortzu biharrako. Mutiek izerrez bene egiten etxin ordun, ezta? Eskola jota zinari gozit, jaite batela armok zeute. Egun guzti eskolan, gero zer egin behin zeina. Nauzitxe be, bankuko zer, biherrena, dela ez dut zion duzek eguzan. Honan, zeran kontra liburu ipini, botilian kontra, urbotilian kontra, da ikezabanare biherrenak. Tonto monsurako zenbeitu baten baina, beti nota honak eta. Eta azkeneko orgo notzan, En cambio, agaren urrengoku kapitanen zen dezo horre barko zelan zateko horrek. Merkanteko edo, merkante? No, de esos otros.
Jasoz. Zelan jutezari... Tripulazioeko... Transatlantiko dute. Niri ontsi ondo gizamne berba beharko izan zen. Hori da. Horreteko zera izan, kapitana izan, baina ere zenba bider. Nik uten txelota eta berak radizu baju gurion. Ene Carmelo ban izan. Ene esatzen Carmelo gurion du ikesten da, niro altzin ero. Da besperan esan da gozan, ¿quién me va a llamar a mí? Mañana a las 5. Erderaz egin. Ama euskaldunok baina, haite erderaz eta. Jo, zen naizetena ban, gero zabe beste logalde batein. Gozeko bostan, gabin amabixe bat zertu egute gozeko bostan. Ikesiarek mutile fine hasi izan. Kapitan izan. Neskak krixera... Antxe honetzen krixera, antxe bai. Eta orduan gara izan neskak ikeste ben. Mutilek? Bai, neskak ikeste ben esan izo. Hain gora egiteko beste ikeste ben? Batzu ez, hain beste ez. Orduan neskak geixenak, bueno, baserrezetak gubentzea da, ikeste da hangoik. Han horretzen Carmelo Nobizi maistri zarapetzen dut. Baina hemen baserrezetan, Uxe, nik izeltzutenik, Mari Bibortza guru, pentsau zera, alaba bakarra bera, baina gizon, atxeuken arek jakitune. Behitu zeiban, periodismo zerdanin ba. Hilario, eskolan gau ezibilitze, listu atzamutik. Baina ostontzei, bai, Simeonak amintxugu, maistri izan. Baina ezin izan segule titulu bat. Zeba? Baina etxa, gure zabimentzet, gure aitzitza horretako eskola konturko zarezan, arse bialtzen eixeban, eskondero ez. Eskola horrena. Da besti, Agustina Bonin. Hortxe giru, Agustina, Simeona, eta eze honi ikan, zein orduan moto nuen, emari bin. Baina errexen bezak, Bolineneko maistra? Zer nazos? Agustina. Agustina, Bolineneko, nauzine pentsatu, neurekin jude da. Bada eta amalo dugu ez. Ikesten baben maistra jutezin. Neskak, ikesten baben maistra jutezin. Bai. Beste ofizio ikez. Normalin maistra. Bueno, baina, hori... Bai. Nik ez dut ezertzen beste irrexen, bisok eta bixe maistra zein. Eskontza sasura pasoko egon, bai? Gauza bat, eta, bueno, eskondu zinen Sabineaz, zenbat urteaz? 23. 23. Bai. Enerun eskondu ginen, nire eskaten guztan esko. Eneru baina, hemen mutil gaztago bakezu izan 21 urteko. Sabinera nahi. Ez da segulen zuen? Ez. Bai, gaztena. Inoko, bai, 21 urteko esan. Inoko ez dakit zilzep, Nobizi euken, ez da izatuko zen gartza goiku juli. Kuine gazteitzen bizi, Beste bat askondu zen aldarren da. Baina, aretxera juntzala launtza, eta ikusi behar izan zen, gero oso zuen, askartza ondu, neska launtza ordu be. Odolo ez ere bolantxeta zehet esan da, hartzen esan. Batzuk ez eben beran entxiniko lagun batek, hola, kepa guen izena, hola, kepa eta alako lepokik emotzala eta orduntxe zauze, katarroaz bebegun aurretik, pelotik guztako, asko pelotik, ikesten eguen, Eta, hase mutilean nahi otezari hauen, zarezian horretan hor, behuzton. Eta ez hotzen emoten permisoi, anaixian eskontzako. Ez? Hoxe elik eskondu ginen, eneruan lauen, nik eroan nahi bina. Bai, zotzen emoten permisoik. Eta, nik 21 nauzan hortun, da Sabinek 24, Febreroan hau izan etxunare gota bost, da martxan zazpizen nik 24.
Jope. Enerun eskondute, urritxen etorzen ezara, handik eta zeitze kontu, Maritere, handik eskondute, beratzen jo eta, izemaz, egun batzu gaurutik itorre bezan bat amatzen, aurre peur. Ez dugu dudei ez dugu. Eskondu zinen, da zeu etorri zinen Gasparrenera. Hoi ez da. Eskondu te... Bai, demere hori zan ama, zabineta, baina, da gaitxe bai. Baina bisepe zin osasuntzu, ama gitxia. Ama zilean jarretio dezan, inok altzagu, zeu nengo modun tak-takek dora hori da. Altzaute, komuna eta be, komune untxelentxe behien eskatzen alburu da baina, inok zertu da, gora akortanaz, zilean eroten du. Orduan goiz ezan, dara da. Da, gune jau jakinen, porru aldatu, edo esatetzena, porru aldatu edo zer izate jako hori, porru aldatua. Zelan hartzen esan eskonbarritan inoren etxean, hau da. Egon, zelan zozu? Zona etorri zinenin Gasparrena, Bai. kanpotik etorri eran, Bai. zelan hartu zeitzuen etxekuek, zeu? Ondo, Bai, Ondo. ondo. Bai. Ordu be, kanpoko biherra egin eman ikasko. Baina ondo bertu nioen, batez be amak. Bai, Eta zemat lagun zeuzan ordunamen? Orduan, eta amak kepa hondi dio, bueno, ez du zirren baina bentsete emetxe, Juan be bai, Juan Kaspar, entzuti joko zu. Ui, Juan bai, Juan esentu, neparosako gunduke. Bai. Domiga be bai, pondoaz, eskonte. Da hemen bizizin? Domiga Kaspar ez toizetu inoz? Edo entzun, sarri, jostun ezana. Entzun bai. Jostun ezan, kanporrako gintzi joan, itxurrinoko egin. Eta haren gizona, da Clarita bai zeinen, horako txi, nik itorren itzerin. Amitxu. Eta tia miren. Tia miren be bai. Hori ba, zeinik izan dugu egiare? Amaiak. Neure, bai, tia miren bai. Tia miren, zu berbait jo zein ez dakiten. Tia miren, bai, orduan ametxegoen, baina gero, zema denbora Iñaki entzuti dukozu. Donostiko pasakeza eskondozena. Da hori zer beste anaixa bat, Sabinen? Sabinen anaixi bai, Zarrena. Bai, abade instituzio nozana, Saturrane. Da, itxi jotzen da, ikuen dizuztu da. Baina, instituzio desareukenetik, hemengo haiteek, Sabinen haiteek euken, anaixa bat Donosti. Donosti, pasaje San Pedro zat da. Haintxe, da, araxekun zen, da handik behaztu jarraitu bat ondio, eta bera topoan puestu enterra, haintxe pasaje zen, portuko zerin. Zemida hori bera nekun. Ez dakizela lehentxe gartu den, da, zoskun bera lehen hori alkarran abatzak gaine zoan. Haitxan erretratu, topetik zuurtako lehentxe bai. Puesto hon nauki ban, Eta, zezaten gabaz? Udan etortzat. Umekin, umegu zan, ikusetxun, baina adarru duen zen, umi txikize zan gaztena, bueno, igureko zutxun, iru bat urteko, eta beste iruen zanbotil. Udan abe etortzat. Da tia miren, lehen esotena ahalarrundu zan egin, araxe pasake zagun zan, umi iragun zan. Bakarra gauze. Zondu izen gero handri, gozu bizona, eta zeskondu zen nien aldeman, baina bertan Donostin gatu zen, edadeko zerbait iragun zen edo. Mirenek izan denbora asko egiten, lehen gauzen, nino kanpo egiten baina. Amarazko gezo eta, arreke alabik, aiztik josten etxeban, baina bera ezeixen josten da zainen, etxeko hierrak eta, ama bezain du, baina ama ni etorrik Karmele behaixo zan, hiru lo bat urtaile uzan. Eta koitza gonunta zeizidean,
On hau esan, on hau, ene. Eta, 60 urte gaz, 60 urte. Gazte, Bai. etorri, zeu eskontu, gero etorri zinen eta zelan eitzen da bierren banaketa hori edo, zeinek zer bierren bidaben hau zeu, barrixa Hori banaketi, hori banaketi, bai, zer. Ene, araze ontxe, burkaban nabo, karri bihonko bat dixi bat, ontxe bat, bueno, hartu iteitzetak unu, etxine, ego San Domingo bat amate edo, lapiu, ipiri, martxan, da. Eta, sabeiek negozio, bendo da egotasun duze, ez da gine, morroie botazin, egotazan, baina ordu nizetezin morroiek, han zuen besteko mekortan azego zan, ordu nintzen bi etorrezin, kapotarrazi, ez estrangeruke, Bilboaldeko gehoku, bierraga, gerri pasatu da, zera biben, eta etortezin, hartza launtza, egon zein, bi hiru. Aurretik, Pedro Altzalei, ni eskondu nintzerin, alde iban edo, zebe bierra uste bat, dara. Baina ostontzei kanpotarrak egotezin. Eta mutiltxu guri hil izana, zaintzen egon zan, junta zarbentxeko. Abai, Ordune, Sabinek eta zuk... Gu kanpoko bierra. Kanpoko bierra. Berapeste eta askotan geixa igual, ez da? Berapeste edo geixa ere bai? Bai, berapeste egin segi baten edo berretxe makarrik hartu noan, da berak, kasparrin oinetxegin dugu zan soluok eta zelaizok eta dano, segi ez bedarra bat ez zut. Solu txartu zut. Soluan goiko zuen amatado, eta oin bizi dinde. Han solun, egon zan, nabu jul, da beste beko partegun, kamioan beko partegun, onose behar arte, han nabu beuen, igulemen hartu garen bizen. Eta gero ordoguna besti. Gari zeni etorrik egurtu bat, ere izan beharrik. Gure zabenak gari jotek etorrek gogorrak ezetzen. Orduan gana lehenengo urtietan, arretxenko bihar zetzen. Ere itxiotan, kritika guen baina. Beraz garin girit eta zaun ere etxen, garin beste batzuk, ere etxen hartzen. Baina ostontzeko bierra, Xavier Ferranda, guala! Bai. Eta, orduan gara isen, ez dakit, zeure kasun edo orokorri, Andri, zeure kasun, etorri zinen Kasparrenera, eta eskontza horretan, zer raportete ban familia bakotxak, Kasparreni, Sabinen familia bako etxizen, eta familia bat lehentxek, eta guri kuartu ipinio zuen. Arriu, zure arriu zein izen zan? Kuartu. Kuartu. Obi, kuartu kompletu. Obi, da ordune, zera erudizan da, apagadora esatzen da, ispilua ez da. Hasetan zila behi, eta gero zila behi, armaixu. Haset. Eta gu gure kuartu gunken, bakotxak beri euken. Tomikak eta behandara izan ezein gara bai, aitzak eta mak, koitxak kuartotik hiru urte do, nire torre zuen ministio, baina azkarra zen, ez haitxe bezan. Lurde zabe promesa egin deuken, diru bidar junduken haitxe. Eta buruko hori egitxo ban. Nire torre zuen, haitxe zaben hemen, bedarra ataten, pixkate egin behar zen. Ostine zuen, biharri egiten. Esan, ez te paselan zaba. Esan, jambe aparte itxeban, da... Ja. Bai. Diferente, gara gezaban, lehen esotena, behiri batzen batu gezaban sekule egin, da... Orduan behi zeinen da. Amaia, zure izegu.
Behizein, datorri eskolatik gari eta behizeina. Han beko soluetan da, behizein zen da. Da, Fernanda, zelan eitzen da, kanpun bierra eta zazpi alaba aurra eta zelan eitzen da hori? Alda mogun? Zeinek gobernatez txun umik? Umik zeinek kargo eusan? Zeinen kargu, neure kargu. Oin, diak hortan ez baten, goiko solu, zateko, kamioz goitzei. Goiko solu gebizen, ez da izetan, ibilgo ginen ba. Aiketan ni, ez da beste gehiagun. Hamedatorre maitere guri, Lourdes bezu nola. Maite ditzen kargu. Inoz basora behun ginen, maiteren kargu, txikizeko gitzite. Da, inoz entzotzaten, bera pasetaz txulema, bilurra altzek. Orduan, Lourdes, ondez egin. Da, gatoak kontzunetan, zerbata behireta mendator goiuzo egon eta da zein ez da galako batzuk ez zaretan. Pasau edo, gero medikoan erun baina. Baina maite txikixen harturi, iluntzin, neuken oitzuri ondio maitere behu izen, Bizamoni eskola bihaltzeko, ondio goretik ez da, bai gaizta, eta esaten zen, itxi duguna eberzen preparatan zen, ordu nuen makarrik, domikak alde banda. Eberzen preparatan zen aparxe, eta esaten zen, unietak guk eta, uniumi eduko eberzen modu bat aiani. Denbori egolako, guk izkakun denborek, zoz etxatzen, venga, eixe da. Hoxe esaten otzen, oinetak guketa gauzak eta esaten otzen da, itxe neukazko itua ez da. Eta jundota nahizetan abari, iluna barren bihaltzi. Umigo, era. Bizamoni eskola eguteko. Da baina oston zen, maitere jaten emon da, jantzite edo, pigami edo, da alakute, bakotxe bere kuartu dut. Bakotxe bere bono. Zebat izango zen, no diok, bai, lurtz jaizta egon da zein, baina, binan, hoien, hobigu guztan da, batek lehaute bestintzen da. Eta, baina gara gerropak eta, pasaztaran ebiden, baina, bueno, ja maitzen eta Carmenea ja pentsatu eta galbako salen urte zile, bata puntu ine bestintzen, bueno. Eta, bakizu, nori pronto bitzazo, ezostan itxurriok ez zerai. Ituartzen den diegun orduan begoina izan da. Da nik ezer bihar bat hona arrezakuten, tela den dizen baina arrezakuten zen. Da zer hartxe pronto bitzu pronto eta. Esan zan begoina, esan zan, hau zitu xe, bustartzen da. Ada, ipini ezozen, gurin deguzen gauzetek azken guazen kenduko litzaka. Da ipini. Ide ipini ozten. Da, martxan ipini, nabarro xentxako zentzen izola. Zuek ez da izoen, zer da, ben nabu, Bai, nabu, bai. Da, nahi hor xe, bueno, garate goitea, zer da maltzeta. Eta etorri bueltan orduan txigula maltzene. Zabini gule txingatu bitzen, arde irauntzen, txurri irauntzen. Desatzen zen, nause. Zein txurri Odi amaitu badi, niguna zenetik, bai, baina ikusko zu, horreta izeke. Zeu beste bihar batan zeuzela. Etorre zen teniku, garreban teniku dugu bai. Nola vas a comenzar, esatu zen. Esan zen, ara betxu. Esan zen, pero mujer, esatu zen. Si mientras la lavadora está trabajando, esatu zen, tú puedes estar leyendo un libro. Hoxe, pensar, arreguanera, libro. Bai, da gero, eixe zabide, bueno, horre moduko izan. Ja. Artataban, izeixen ziku. Bai. Erretzen ezakun inoko, zer. Eskontziaz nahi geni, ondiren burun. Orduan pasat esan, borondatean kontra eskontzi? Obliget esan inor eskontzera? Hori. Idak dira ez. Naitxe, bai. Enaz gogoratzen.
Inorren derrigortu. Inok gure zona edo, obligo benik. Edo nahi barik komenidan bataz eskondu bierra edo. Baina, komendidana elegiduko da hartu joan, ez da? Hori ba. Galderi hoxe da. Hoxe izan nahi, baina gure da ez da bai. Ez naz agortan. Ez da gozu. Inorrez da bai. Zuke eukizen duzen berez sortzi partoz, da? Mutikoa eukizen dut hartin. Karmelen urrengu. Ase mutiko txozaintzen gozagurita bai. Hirugarrena. Bai. Da zuk etxin eukizen duzen nume guztik? Etxin, jaixo zindanak? Bai, Danak? Danak. Da zeiek laguntzuzun? Zelan izatezan perbitzi ordu, partu eta hori danata? Zelan... Partute? Bai. Bai, iso, zuek ez da zaukitea ezin, zat? Hori ba. Leako... Ez que, hausen zabioteta. Hausen zaterrena. Karmele ondo jo noken espetza, bueno. Maitere lehenengo jaixo zan, akortanaz gozein zazperek ingurun. Hauntxe bat, zazperek ingurun. Bai, hauxe, zeitzer zazpita. Eta, bai, zainde. Bezperan, hortxe herripat, uin artesek eta biltzen, kapazatu behin, behin gotazen, da hartze zaintzen egon da neuen. Iluntzen. Nebu. Emazan honarren, bueno. Eta, esan zan ezap nahi, ere meiko ja besabitza zua, osontzen nahi Petra Saizar. Oingo Saizarren ama. Saizarre, bai, oingo Saizar, zerana, Zerana, bera gizena. Bera Saizarren ama. Zertan, matroni laguntzen iritsi zana? Bai. Bai. Baina gara ja bizetako zau demorai. Eta etorri zen hori. Benito nama. Benito Saizarren ama. Benito zeine. Saizarren. Benito izena. Astu izena. Jesan gizona. Benito. Artzen ama. Eta etorri zen da. Pero mujer, Dorramon mediku, berba asko iteban erderaz. Pero mujer. Si ayer, ametxe bizena, Ramón eta bizelekut. Si ayer te vi cuidando vacas ahí arriba. Todavía no puedes hacer. Baina, negu zantzan lehen txoa, ondio zertu bat. Ba, zalpzertu jauztu. Goxi? Lehenengoku hori. Nik ezatot, parto igerrezena, maitere kuinoan, Lehenengoku, harenin. Zeina bai, baina maiter bai, eta derrepente inoan dakitxu, erena torrea denak hortanaz, Dominga plazak urekun zen, tia Dominga gunurren, Dominga azak. Ahun zen plazak ure, hau mako txaue, han kuartotik etorrea zen zoztale maina dela. Eta zatozen, erena etorrea zen, erena baianako eta hortanaz, erena baianako zelen zuz. Gaurko santa ederran izena, ipiniko zuztan, umiei zauzen. No, Santa Teresa egun edo da, atazek ipineko. Gero goretik, hortik garzen ezaten zuek ez da izuela. Ego goretiz, Karmele, inbarazak neuri bari, ikuine bat? Amailu, terri dago jaixo zan. Bai ala. Bai. Jakin ez enbarazada zeguzela? Jakin bai, gero, baina esan ero bintzen norbera kontu duetu barik. Enbarazada unak zela jakinen da, ez edo bai. Ilegu bada zer ez. Bai, ba. Ez da, bueno ba. Baina, etorri orduko gozta izan inkeuzen dela, ala. Inkeuzen. Zeza, ba, altxekin keokiko. Dautxaz, deutxe dezaten, bueno. Ondo, edertutxu, digarrena komplikau egin. Bigarrena da jute zan. Bai. Zabiku dezan, ara... Gozek aldein dugu batzu, mendize. Eta arrazak dezan, bera bakarrik. Idak, bai, tezertu da izaziote. Gozek ego mutil bete etortako horretxo laguntza eta arrazak ez da. Da behutzen misamonako gozera gaitzen. Baskar sebe erute ban,
Amabe hondi kortan ez da, haintxe zilagarri, eta zain, orantxe egen maizi pintzeko, kajo baten ote zinar maizun kubiertu, honetaz egin abani brast urek apurtu. Hoxe, zan nahi zortu du, oizta gizorra zuen, partu, bai. Eta behutzen egin da, zaten, itxe bizkatzen, ze partu dut horra pentsatu batxetan, mindik ez ze bari. Urek. Abixago medikoa ide, klaro. Esatezan, ontziste baina, parto ziku, hori bako gatzau izan zela. Maiteren aldein asko kostatzen, da hori izan. Maite ume egerrago, zer esan. Baina hori esetxu zentxitzi izan. Likidu. Politxe bera, Likidu falta, tripan da eskasa partu orduan, bai. Bai, egiten hori. Esaten dabe. Geixak kostagaten bentzet, beste behin. Da, orduan bai eguen metodoik enbarazada esgatzeko? Bai. Hori ba? Zen metodo ibitu zen duen? Bai, baina, esateko, esateko. Lehen gurin zera parantu ez den hoxe. Neuk. Lehen gurin hilinen berretan horretxez. Zait, baina hoian azben baten. Eta, zuri izan otzun metodo ginosataguna. Zuri izan otzun, bai. Metodo ginosat, baina unaztu bet. Opuseko gara egin da. Bai. Opuseko gaur egun be, hoxe erabiltzen. Bai, baina... Han ez da egoten? Ez da. Kalendari zulukuzu noza gozun bai da, nozez markaute. Bai, noz markaute. Gabizu ovulazioaren arabera. Bai. Erregli etortatzunetik, ez da, aurretik, edatzetik, zuzin urtun, zer zara. Kalendari zuz bokatzen. Bueno, kusinioa, baina hemen zebat entzutezin, dotor Roginon alabidori, dotor Roginon semidori. Nahi bako, ba. Dotor Roginon alabidori, dotor Roginon semidori. Hainbazte entzutezin, egin da. Bai. Ba, hoxe, dotor Roginon, ez tekit izateko, zine hiru egun aurretik, zemat zuri behar notzen esan edo, bat obiatzentik edo, zelako zen. Bai. Emizana, sexuali. Da, martxa atrasa da, nire pekatu zen. Ekatu du, ba. Martxa atrasa? Ezkeretan konfesa hori dena. Da, martxa atrasa egin eskoa konfeseta jomizak? Ne, jaikoan izena. Hoxe bai, non ez da mozu modu mazat dut bai. Ai, ama. Da, zer esate den, abadi, pekatu zabat, da, errezeu izakuela edo... Klaro. Esan uzan horrei, ari gure anaixe Iñaki, anaixeko jotu, Iñaki, lau mugu zen, kali bizi zen, sueldo horreukiaren, izaban nahi gitza, hombre, beuke mutile bet, bagu zen joan eskata. Ba, harrak esatuan, berai, konfesorik izotzala, pues tenéis que hacer vida de hermanos. Deza osu, nobixotzan, osu emotik, pekatu. Klaroa. Orduan, gaur egunin total diferenti da. Baina, karo, nahi imaginetan mentxen, nobixotza guztin, mosoripez, da hortik aurrak. Ba, emon zen gen ebuzu, emon edo hartu. Baina pekatu. Pekatu da lego, Eta hortik aurrako ipez, orduan lehenengoz, eskondute gero lehenengoz, etorten darin momentu, eskon gaba izen, edo urreko gaba izen. Norberak pentseute deukena beti etxen da? Norberak imaginatzen nahi moduko da? Gizonak errespeteten dago emakumi hor gabaz da... Genti posik egotezan, bueno, posik. Bai, niri behintzat. Errespetu egotetan. Errespetu egote. Bai. Bai. Baina... Aztua dira. Zeuk imaginauteko moduko izen zen? Zeroi, hacer el amor, zan izu erdara, esan da? Ez. Eixe bintzet, bueno. Baina, lehenengu bat ez bez, da, lehenengu bat. Hombre, lehenengu bat ez bez. Baina... Gero hartuko da truku edo alkarra hartuko da, baina lehenengo. Bai. Eta horrek gauzok lagunen hartin eta komentete zendu esan, bai bueno, itxuraik, zu atzo gizona zenitzen da, lago txarto edo. Zu atzo gizona zelago gogo edo. Baina. Kontete zendu esan Ferrandala ez? Ez gitxi,
Gutxiten, zer horrein ontzen zen. Huxe, durengo nauen zer bat, hona lehenko zini, mirenena da. Lehenko zini, leko txego ikuna onzana, aseben geure lagun ezan ontsak hortagaz. Egon zantiei laguntzen edo zer ginen dut. Haren era, preguntiak hortan zuen. Eta gau lagun ezau, jaso sabiz bezau, erdera zarek. Baseli zen. Erdera zarek, txakizarek eta bueno, ezken deno guztian ez. Eta, Fernanda, zure kasun, 8 parto, ez oso eukizan duzela, ba orduan, danak ezin benin, segurua, enbarazada gatu halko, egon gozin emakumik, umik euki ezin izebenak. Hombre, neu, familian. Zelan bizi izetezan hori? Zelan hartze ban familixik, zelan hartze ban herrixek, zelan hartze ban berak emakumik? Herrixek, txede txartu hartu egon. Nire aizta sarrenak, kontxa zelu zen duen. Bai. Ara ez bat nuki. Ez bat nuki, eta ibili zen medikukin ez da. Baina, arek eguzan eskondute, egon, Tia, loba biez. Nire aman aiztiegun eskondute, are zein lagun aizak, lau bost, lanala. Are, nire aman aiztiegun eskondute, anaitza zarrenaz. Orduan, bakizu danak etxina ez hartza zinen. Bai. Nire anaitza da, Jesus. Aman aizti, hango anaitza zarrenaz. Biarrena, haren anaitzeaz, eskondu zen, lakoiko alabi, ziaklara eta nire ama eta lakoiko nebarra zinetik, lehenko zini lakoikoana. Aitzazu, hirugarrena eskondu zen, nire aiztiaz. Lehenko zini lakoikoana eta lobi ziaklarak, klara zana, ziaklarana. Hiru hau esan, batak esan hori famaz. Ez, Martepez. Eta, en cambio, Domingoleko txabak ez zen, Bai. Domingoleko txidara, aretzen horrek gizonon anaixi, markina asko zena. Arek guztiun, esatu, bai gizonen fallo izeko, ez dakidua, arek ikuio markineko. Bai. Artasek ekarri ben, bai, auki horrak. Da, hor kasun ezin izebelako euki. Hor kasun, horrek ezin izebelako euki. Baina, nik izait pekatu izotzen behituko ala zerraza. Ni beti inok zauden, onpe, ez da izaten. Esatera, guk abadieko zurrinde, ni beti izaten otzen. Ezin pekatu Bueno, baina horreta asko bizionak, kakatzaku, bak horrek, pia kakatza, eta berritu etxegu horreta asko bizionak. Gure moduna asko esan jo, 6 hortzei. Inoke pentsate bat, ez eukitxi, nahitxe ez euki. Ez dut nahi ama izen, inoke esaben ezan. Nik esaten, batzuk bite, hiru geixenak. Desaten, zeba gautea espezialak edo zer. Ezke. Niri, hau zentzun, ez da nahi, baina horretan mire duen noiz da. Zentzun dena huen neu. Ni bosgarrenaz, enbarazada nagoela, gizon batak esosten, Fernanda, zui horrek jo desgrazia da. Hase bentzun nubien. Desgrazia da? Hainbeste ume eukitxarren? Hoxe ba, behar ezadan, eskontu zadan bapek Egotezan ino... Honi eskontzeko gen, Egotezan ino 0 eukitxi erabakitze bana? 2 edo 3 esparo itxi, baina... Ez dut nahi ama izen. Orduan izan zuten. 2 kutxo maio ez da neskamotelik izan zuten guta ez da idolako izan zuten orduan. Ez ebez. Gut, zer, da beste bate, Andrizena, ez osten, ez dut zurratio, gizonak asko gure zuri. Zer bat ba, hainbeste umuela guizu erengo. Hori behentzunen bier. Ez, sus. Hoxe behentzunen bier. Bai, edo zertoko bat zuen zuti horra zuntuen, non nire. Patso horrek. Bai. Paso horrek. Ba, zei zago zu, horre pentsetan paretan asa,
Eta... Titixe, ezin zan iremon? Ezelan, zozu? Ume jaixo barrexei titixe emon ezin zanik? Emotan oso bagai. Eta bai batzutan pasaten da ezin dala. Ez batzuk esneik ez da leukitzen. Amak ez daukela esneik. Ez, nuke asko, Hiru hilabete lehenengo gertuan, baina maitere. Baina besti, aina harin etorri bien zen, hartu gehiban. Baina, horitxik konturetu ikuta, Beste batei emoteako, bai, inoiz... Bai, Emoteko ez da norberak ezi bat. horitxik bai. Eta bautizeta eta etorzen ine. Baina, laguntzi beti, biberoie. Horrein mesere ez emonik guen. Baina, nik esatot, batak eta bestik esatna eta txarra, baina behi ez niaz hasi digurik, hasik. Don Ramonek esatortzen, rebajar, uraz. Eta gero pizkat honitxu gaztxekun, urune tostau pizkat. Urun zuritxe, pizkat tostau. Eta beste, zer pizkat, ezne pizkat eta botatepin. Biberin, alentxe gaztxe digurin danak. Behixan ez niaz. Vale. Bueno. Izan garetu. Antzari dogan, eskaten dena. Antzari dutela besan, eske bale, ez olen. Vale, etxeko horraz iguaz, igual amaitzeko dugu zupartzake. Lehen egon gazko mendetan, bierra kanpun, bierra etxin, etxe bat aurrera elunbide, eta diru zeinek manejete bat, etxin. Diru zeinek administratzen. Guk handrari zonu, bixo. Bixo, zuen kasu. Batak, txala erosto balako ni plazako iten balako beste, nik errekaduko itxutxunak. Izanin edo... Daitxe. Edo haitxe, bai hori da. Zelan izitezan? Sabin, aniltzen, Zelan izitezan, Fernanda, lutuan kontute... Lutu... Gaubelak eta zelan izitezan hori Lutu urte bizen. Bi urte. Bi urte lutu zen. Zedakar lutu? Da, enterrore jute ziren, oin ez dait. Oin zabaku daz. Mantidat modukuk baltzak. Alako zi bat eta gero amadi beste bat. Enterrore unin. Gure zua zan, Amanin bebai, Lutu bakarrik Andraskuk? Ez gizona bebai. Gizona bebai? Bai, bebai. Traje tintau epe, batzuk izaten da guztontzen. Traje baltza barzezetxearen, lengoi brazala eta baltza ipeni. Gabardini bebai, eta txaketi bebai. Eta hiltzen zanetik enterrete zana? Ezelan? Hiltzen zanetik pertsonik, enterreten zana egunera arte? Zei gizien etxin egutzi zan. Etxin egutzi zan. Bai. Eta horre, egin bizan zozer edo emakumik euruzan kontutan euki behar zituen gauza batzuk edo ze horre egunera? Emakumik egin behintze, jantzi, emakumik egin zan. Ez da unkomodun esan zera. Akortanaz, gure aitxe, bire memesegun, gure aitxe eta nire zelezako ama, egun baten, hilzin. Bueno, arratzalin egunen zen aitxe hiltzeko zain, zeletan nahi nabakun haren ezerin, eta ezin zen nabakun, bertan jagoten entzerru, hilzaneko. Etxosu. Eta geroa hil, ez da, joana itxoraku, Petra naizti, asero ebe bazan jaztaili. Eta mirenek lagundute, mirenegun ordu non, etorri izen etxan zein de, milagrosa gantzi ban eke. Ordu hori Andraskuk entxe den? Bai, gizona pentsau ez. Gizona pentsau ez da. Gaubeli eta hori gizona gehitxe den, ala bakarrik? Zer gehitxe ben? Gaubeli. Gaubeli. Bai. Bai, generari gizona, baina da zu beharsko, Gaubeli, akortan ez horretxo, aman naz, ez naz gogoratzen aman, aitanaz bai. Aitani, egin zen, Gaueretxe paso arte. Baina generari nire zan, basaltzako Jose Mieleni be
egon ginen da, Marcela eta bizo gatu ginen, bizamungo sartzen Marcela miliku tio eban. Eta gau gatua, baina jente igardean lauren ingurun. Lantzen zaixo bat errezatu. Antxeko, alkarri, ezatu. Da, en cambio, Petra iezakun gogura egin. Jose Miguelen di Petrana, Europinan ez dugu. Zerako diferenzio zat. Petranen ezaren iluntze berandu joan behar zeizu bat edo bigo, ni bat eta arbeztu eta zeuzinde. Artizarra eta listo. Da lutu, batzuk urte bixen lehen, ze gero Milagrosei jakone gizon estetxe bat urteko zuen. Arek ezman hartu dutuk. Lutu zaten dugunin urte bixen zer nahi dugu zen? Urte bixen zer errespetu? Hoxe, lutu, arro zelako respetu ez da, zelako ez da. Areke Milagrosen amainerra bak, pixarra ratxo izbena. Esate bat, Azterrikeko zehotetxekuan, sekretarizu duzera eta gizon, zelako zen. Alargun bat esan egon zehan di, da, plaza austera nahi bilen hondiok, Faustina, kortan azten. Akortan zelan esatean, atzo hil bali lehintxik, hiru urte diteare daroien lutu. Con eso ya sabes, esan eban. Atzo hil bali lehintxik gizona da. Biren izan aileu baina izan bai, neue. Baina, zer da, jas... Ja, gero bako zer, eros azedun elrapi dana, ondio, esteño, dana lutu hone da, gorretini, bestare paso baten. Bai, hori lutu egeru mesta egiten, ez dakizar, da lehenengo enterru eta lehenengo zaretaren baina, abri hube, deranati baren lileski zala, eta mendek da, bueno, baina inok ez da dut. Eruten gorretini, nahi mizertu, baina... Urte biko lutu... Zabainani bai, zer. Urte biko lutu bai andraskuk eta bai gizoneskuk eruten dabe? Ba, gizoneskuk begapara zaleti. Urte bixin be bai? Bai. Eta bardin esan alargun gatzi emakumi edo alargun gatzi gizonesku? Prozesu bardine jarraitzu biben emakumi alargun edanak edo gizonesku alargun edanak? Ba, zer esen... Bizi bezan, bai, klaro, baina... Eskondu barri du behitezin. Askotan, Fernanda, alargunan anaixiaz da holan, ez da? Ba, esan nahi zut iguali gizonez... Bai, zotzo. Bere anaixiaz da holan, ez da? Eskontzezan alargune edo ez... Ena zen, bueno, alargundu be horretan sasoko ikie. Esan normalen dabe. Ena zen gortzen horretan sasoko alargunik egonik. Oso ondo. Nik pixkat joko neuke oin, ebixotzi alde bat alaga eta oporrak eta ordu zer. Oporretan da zeitzezen duen, egote zan oporrik edo ez? Zeuen oporrik, oporra, bueno. Lehen ezoten erremerisa, albakarrezeta jutu nahiko opor zangotzeko. Baina bestelan, egun soltik orduan bakarrik, Andramari. Bestelan bakarrik egun soltik, Andramari egun eta holan. Baina bestelan... Andramari egunen, ondarrun zen, ez da jaixe, ba ondarrune. Carmen Euri marginen, ba, arase. Antzarre egun ere getxon, arase. Eta zu Santa Fomi egune. Besta gizteit hartzan. Santa Fomi egune. Arase bakit, utxik emari hoda ginen. Urtein. Urtein, behin ase ginen. Jute zine kuadrian, jute zineten. Bai. Lehenengo urte bie dirune zagun Marcela. Da korda eta naz, Marcela miliku. Txapel zurxer burune pinteko jen. Santa Fomi edo genkon mendixe agarrata segida gurremo Santa Fomi agartzen. Ni ez horreitio Santa Fomi barrio modu babaz bezatuan. Moru, amenda hori nekiu. Moru, uzaki bazarzat.
Ez da xaiek esaten moru badaz bezni. Antxe ikusi zenuen lehenengoz da moru. Antxe ikusi zenuen Santa Juni lehenengoz moru. Ez. Hori zaztizun zu. Baina berak, moru ikusi ordu maki zer zan. Moru badaz, entzune, Santa Familia du orduko eta helduene. Marcela zer, esan zan, han jotak kaio bilentan zan. Da torgo zein torgo zabata, bai hoxe, torgo zela. Ara saio harteko zen txarra. Da kuadrian imitxe zineten, erromerixek, osango du, urteko hiru lau. Bai, hortxek. Kuadrinik zer aportete hotzun? Neska lagun talde horrek, zetako balixo hotzun? Ez eberik, lagun talde, beti egitxozu, komisen da egitxua, lagun taldiaz, da bertan lagun talde miulo egitzen du mate, niri lagun handixe, Marcela zan. Bai. Minutu. Haren haitxek zema bidera zadoztenik. Zue bixoko atzezatzen lotu biribizen joan, ezin zara separetan da. Atzezatzen izaten ez, alkarra inkoten. Biribizen joan. Arei, por ejemplo, mutil bat azo, zer bat azo, aretxei, izei baino belen. Azezan orduan, kuadrilan ba hau zen. Geixa bestik baino. Zeuen hartin, problema bat baeuen, edo kontetezen duen kuadrilan, edo laguntasunik alkarrei motezen zen, kuadrilik balixo izate ban horretarako, ala etxingatzen, problemak eta danak etxingatzen. Problemak? Etxeku? Edo partiaz, edo norbeak, edo norbeak. Hori haitxetu ez. Haitxetu ez kuadrilan. Kuadrilan hori eukiarreneko pisantzit ez edo baina. Edo zauen desiuk, lehen esan oso gaztiegu ezinela, zeure desiu izen zela irire juti edo Hori, bai. Horrek desiu, horrek ansia horrek eta konpartitzen zen kuadrian, konbentetzen duzan bakotxak zerreko leuken edo deseo horrek. Are nire lagunek aiztak ez, baina aizta bazartxo, baina niri lako ikuntoko baten beste biherreztakoan nintzen tokau. Eta Marcelak ezautut, sustetako bazar zemeuko, baina are bazar biherri ezoen egin da, are ezoen handitxik urdat. Eso, ondo. Bueno. Deukau. Baina kontu uzot, Xabier zioan apegei, Ez, urtetek. asko deukuz kontetak. Zeugei esaten eurak onde gero konturetu. Asko deukuz. Hor uratan gatrapezta june. Zeurikatu batzu izer. Zeurikatu batzu ezer. Nahi zendune bizitza ontan ondion itxeko deukosune edo, baina ezin izan dozunei. Gaztetan igual imaginetozu, bueno, nik neusitxez, guzteko atenau itxi edo besti itxi edo... Imaginetozu. Bai, zuzan izo baka. Ez, gordun posik bizinen. Uik eta askota eukitxe eta bihar eta asko baina posik, Zapato batza. Zapato batza dian jetzen, bueno, iser domeki ditu, posik. Da zer da, domeki gunde, domeki. Lakoiko herripan, beharra baten iteixa zen, kantau, hori gortxe entzen izintzen. Bakarri banean kantan. Da, atzan errementzia gutu. Gosi mezi, atzan errementzi. Zentzazin hori boguzu neski izetearen, ez dotzuela laga gauza batzuk eitzen bizitzan, edo... Zelan. Badeukozu zentzazin horik zeuk bizi guztin, emakumi izetearen, gauza batzuk ezin izen dozuzlain, edo izetearen gauza batzuk zuerti eukizule? Gizonzko nibizekin, ez dut behinek. Ni orduan lehen esatena posi bizitzen da, bimbe baite. Osasunok izko da hori mutiltxu da mairu eta zilgaten da. Gizono irutaman sortza zazoz da, alabiz esan ipez da, baina aurra erun bidela eta gure jango ikuk barrun, gauzi bai, astu egiten ez da.
Sentidu duzu suerti emakume izetiana, inoz? Sentidu duzu inoz, zelako suerti duket emakume izetiana? Ala, desberdintasunik ez da? Eso es, hola pienso es. Batzuk egongo utzi izan. Neuen esan baina izan zemanetz. Nino hori izan da. Eno izan da, porque konforme neulako, bueno, konforme egon ez da bizetik aldatu, baina ni konforme neu ez. Gu oinguen aldein posi bizinen. Da gure zuen aldein beste bizimodo klase bat egu egin haren aldein. Da ba posik. Ez dozu ikusten, Osasune. gaur egungo jenti ez dozu ikusten posik bizidanik ala, ze etxik dinozu ba? Ze etxik dinoten? Bai, hau baukuzu, gainau nahizu. Da hori baukuzu eta beste bina nahizu. Eta hori umetek ez na, Oin. Lehen ez. Lehen alan txirring hori beuen posik. Ubi bebai, bai. Da baina, ez zepanek. Guk lehen zotela domeki hartzaken domakarrik. Bera eberdi hartina ganateko gutazak daine. Eta zapatu bat zalditik jai, bueno. Baina pentsau ez, darata sebidalako lepozik, lehen zotela. Da hoi, teitzer da, jubino amaina, teitzer da, bai, aixelako dute. Ez teitzer da gutetza. Horako izkagu. Osasune. Da hoxe, eukiotat ez dut. Neu bai. Neu beti eukiotat osasune, hola. Baina... Fernanda, pixkat amaitzen juteko ja. Bai. Gaur egune pentsutote asko galdutu daula eta rekuperau nahi zendaz auzolana. Bai. Auzolanen bierra etxie. Bai. Zelena asko itxezan, ez da? Bai. Bai. Ze itxezan auzolanin adibidez? Auzolani, lehen esotela horren batzi, eta beste etxe bat egin goben, ide batzi. Ide ebati. Ite izaz, ebat ezan, zuek eta izaz, ebai honeta eta inazbera eta anitzi. Eta urrengo erregasi etortu mazan, hasierre duena, ba, orduan txebe. Hoi beste, maldezio eta zer esan entzuten. Eta, zuk izo zue, me bezala, rekupereti, ze zoztzu? Auzolana. Auzolana, bai. Eta, eitxizana izetezan, orduan asko, zure amak ez zegoen esatuko, ez. Soluge gurik ez kasparnago, baina aldapak menditxetan altatik. Eta beti egiten da, jorra handatan horretan, lurre berak kargau. Alurre gora altzeti izetezan, zestu bai zu zerran. Zestu horrek elegante, zero geze. Kopaleta? Kopaleta, bai. Otsari baino txiki zegoen. Alako zik, laudo bost. Da gizona beste laudo bost edo zei. Batek behien azer kargau, emo zuri lepora, da anoko zamestit, aregari, lau bost gizon zera altzetan. Da horre... Da gari joten be, laguntzezan. Ebaten be bai, ausure juntezan, Gizon eta andra. Gizon eta andra. Bai. Gizon eta andra, Biste, nire juten zen da. Ni egon da nahatzen nuen bebai, lekuixen bebai, da nun gisa. Gizonik gurine juteko bateu, denguzu. Nahi zetzen aldela laguntzen, gero, zera behote zen. Pinadisek edo mendisek, orduan pinabu esan, baina atxurren. Hor zuen espalda meintzen. Haneko horro bai. Eta arabe, hauzu deitzeak guen dut zen. Hauzo lan hau xe baina. Hoi bada hauzo lan egiteko. Soloik edo zerik da. Beste da bat, errekuperau nahi zen. Hauxe ba. Hauzo lan bai. Launtasune beti behar zen da. Ez da, baina... Bueno, amaitu oso orde da.
Bai. Ba, Irlanda, gu, ja, gu etxi. Hoi bak eusego izan oin. Ordu bata da. Ordu bat adi? Berba. Gustora gauza, luze jatzu edo... Eskerrik asko. Gaur da... Eskerrik asko. Gaur da, azaruan hogeta Zo, baina, ordu hauza disparatek eta kendu. Disparatik bat ipez dukuzu. Raki, konponduka. Kendi zu, Azaruan hogeta bosta, Fernanda. Gaur da, azaruan hogeta bosta, noviembrian hogeta bosta. Bai, bertxuko olaku. Emakumioen kontrako, indarkerixean kontrako egunen. Bakizu gaur dela? Bai. Hori da. Tradizio entzutzeko zin. Bai. Eta ointxe da... Zanero, amaiko da. Bale, nazi, amaiko da.